Egunon, lagunak. Zer modu zaudete, astelena, aste berri bat. Bueno, gaur, badaramatzagu ja, 22 egunetzean. Hori pilo bat da, eta egiten ari zarete superondo, betiko moduan, bai. Badakizu ezen bat diren hoiek? Dira, 4 esku eta 2 behatz. Eta laizter gainera oporrak datoz. Egon behar zarete superposi. Aurten ezin izango gara joan hondartzara, edo mendira, baina bukatzen denean ikusiko duzue zenbat disfrutatuko duzuen hondartzan, mendian, parkean eta eskolan lagunekin, bale? Hori pentsatu behar duzue, bai, laizter amaituko dala. Bueno, lagunak, gaur begira zelako ipuin polita ekarri dizuet. Hortzadar arraina, ikusten duzue? Beitu zelako eskatak dituen distiratsuak. Kontatuko dugu? Venga, lehenengo prestatu behar gara. Begiak ondo ireki, itzi, ireki, belarriak ondo garbitu, ilea belarrien atzetik, ahoa ondo ireki, itzi. Bale, ikusten dugu, entzuten dugu, eta izilik gaude. Bale, bagoaz, aber gustatzen zaizuen. Hortzadar arraina. Ui, beitu, superpolita da. Hurbilduko naiz pizkatxo bat gehiago, horrea. Hala, ze polita. Ez dakit ondo ikusten duzuen, baina begira bere eskatak nolakoak diren. Distiratsuak, beitu, ikusten dituzue mugitzerakoan? Arrain berezia da. Begira, bazen behin, oso urrun itsaso sakonean, bizi zen arrain bat. Ezen arrain normala, bere eskatak distiratsuak ziren, eta horregatik, ostadar arraina deitzen zioten. Itsasoko gainontzeko arraina beti begiratzen geratzen ziren. Hala, zelako eskata politak! Eta hortzadar arraina, arro, beraien ondotik pasatzen zen. Izilik, ezer esan barik. Egun batean, arrain txiki bat berarengana hurbildu zen. Kaixo, hortzadar arraina, emanaldi da zure eskata bat, zuk pilo bat dituzu. Nire eskata bat zuri emateko? Ze uste duzu? Esan zion arraina, eta alde egin zuen. Arrain urdina triste geratu zen, eta bere lagunei kontatu zien gertatutakoa. Joan naiz, hortzadar arrainaren gana, esan diot, eskata txiki bat emateko eta esan ditetzetz. Gainontzeko arrainek ez zuten nahi ezer jakin nahi arrainari buruz, eta ez zioten begiratzen. Hortzadar arraina triste jarri zen bai. Oso eskata politak zeuzkan, baina gainontzekoek ez bazizkioten begiratzen, zertarako balio zuten. Orduan, itsasizarrari galdetu zion, zer egin dezaket? Nik ez dakit, esan zion izarrak, baina galdetu aldiozu oktopos jakintsuari. Olagarro jakintsu batengana joan zen ostadar arraina. Berak asko zekien, eta beitu nun topatu zuen. Kobazulo batean. Wow! Kaixo, lagarro, begira, ona etorri naiz, eskata oso politak dauzkat, baina gainontzeko arrainek ez naute begiratzen. Eta,
Ba ez dakit zer egin, triste eta bakarrik sentitzen naiz. Olagarroak esan zion, badakizu zer egin behar duzun? Zure eskatak gainontzeko arrainei oparitu. Baina... Eta orduan, fum! Olagarroa desagertu egin zen. Nola oparituko dizkiot nire eskatak beste arraintxoei? Hori ez zait gustatzen. Horrela ez naiz zoriontsu izango. Bapatean, berriz ere, arrain txikitxoa agertu zen. Kaixo, hortzadar arraina, ez azerretu nirekin, bale? Emango aldidazu eskata txiki bat. Ostadar arraina, pentsatzen geratu zen. Bueno, txiki bat ematen badiot, nik ez dutia igarriko, pentsatu zuen. Eta orduan, arrain txikitxoari, eskatarik txikiena oparitu zion. Tori, baino alde mendik, ez zaitut berriro ikusi nahi. Eskerrik asko, esan zion arrain txikiak, maitagarria zara. Hortzadar arraina oso arraro sentitu zen. Pozik bezala, oso arraro. Eta arrain txikia bere eskatarekin joan egin zen igeri egiten. Bapatean, gainontzeko animaliak hortzadar arraina inguratu zuten. Emango diguzu zure eskata bat. Ai ama, berriz ere, baina orduan ni geratuko naiz eskata barik. Baina, animali bakoitzari eskata bat eman da gero, bere inguruan dizdiratxua zala hura konturatu zen ostadar arraina eta zoriontsu sentitzen hasi zen. Ostadar arrainak bere eskata guztiak oparitu zituen, bat izan ezik, berarentzat gorde zuela. Eta orduan, beste arraintxoak ostadar arraina inguratu zuten eta esan zioten, ostadar arraina, jolastu nahi duzu gurekin? Bai, banoa! Eta hala bada, edo ez bada, zar dadila kalabazan, eta atera dadila zuen etxeetan. Gustatu zaizu ipuina? Ikusi duzu ezein polita? Ostadar arraina oso bakarrik sentitzen zen, beti oso harro zijoalako, eta gainontzeko arrainek ez zuten nahi berarekin jolastea. Baino gero, laguntxoak egin ziren. Eta horrela, pospozik bizi izan ziren danak. Bueno, lagunak, badakizu zer egin dezakezue? Arrain handi bat margotu dezakezue horri batean, eta etxetik seguro izango dituzuela horrelako CD-ak musika entzuteko. Baten bat sartuta baldin badago edo apurtuta baldin badago, moztu alduzue aitatxo edo amatxoren laguntzarekin eta itzatzi eskata pilo bat egiteko. Bueno, laguntxoak, egun zoragarria pasa eta banoa begiratzera ze ipuin kontatzen dizuedan gero, bale? Dena den, ipuin gutxi geratzen zaizkit ja. Así que etxetik ipuin polit-politak baldin badituzue, esan amatxo daitatxori, idazteko korreo bat eta niri esateko, bale? Bueno, lagunak, egun polita pasa eta faltan botatzen zaituztet, bai? Agur, agur!